Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, korrika gure laborategira gerturatzen ari da. Bilbo ezkerraldea eta mehatzaldea atzean utzi ditu korrikak eta dagoeneko Bizkaiko kostaldetik ibili da. Elurpean hasi zen aurtengo ekitaldia, baina gaur 20 gradu inguruko temperaturak izango ditugu. Horixe da Euskal Udaberria. Gernika inguruan ibiliko dira orain. Eta gero, Gautegi Zarteaga, Ibarrangelu, Ea, Lekeitio, Markina Xemei, Berriatua eta Ondarroa ere zapalduko dituzte. Eta gauerdia baino lehen, Gipuzkoara iritsiko dira, mutrikutik sartuta. Gurera gerturatzen ari da bai. Gaur aukeratu dugun kanta 17. korrikakoa izan da, 2011koa. Gose taldeak egin zuen abesti hau. Korrikaren edizioa gaurko egunez hasi zen 2011ko apirilaren 7an Trebiñon. 2507 kilometro egin ostean, apirilaren 17an amaitu zen, Donostian. Maitatu ikasi ari, euskalakari lelopean. Lekuko barruko mezua, Ilaski Serranok eta Kike Amonarrizek irakurri zuten Donostiako bulebarrean bildu zen jendetzaren aurrean. Eta zer da euskalakari bat? Euskara maitatu, ikasi eta erabiltzen duen pertsona. Mezuan zioen bezala, euskalakaria da lehenengo hitza euskaraz egiten duen dendaria, euskaraz sortzen duen artista, euskaraz diharduen lantegiko enpresaria, euskaraz sustatzen duen herritarra, euskararen aldeko neurriak hartzen dituen herri ordezkaria, euskaraz lan egiten duen kazetaria, kirolaria, iturgina. Euskaltzaindia omendu zuten urte hartan, euskara babestea duelako xede eta euskara batua sortzeaz gain, euskalkien ondarea jasotzen ere jakin duelako. Esan bezala, Gose taldeko Ines Osinaga, Iñaki Bengoa eta Jon Zubiaga Osoronek egin zuten abestia. Aize, irakurri duzu? Ines Osinagak 2 urtetik behin Elkar Fundazioak ematen duen sormenerako Joseba Jaka beka jasoko du aurten, eta urtebeteko epea izango du bere sormen lana egiteko. Disko bat izango da emaitza. Itxasoa da bide bakarra proiektu aurkeztu zuen Ines Osinagak. Batetik, duela 8 urte argitaratutako Gosariak diskoarekin joanetorriko bidaia edo harreman dialektikoa planteatzen du. Disko hartako kantuak testuinguru ezberdin batean birsortu eta berrinterpretatzea proposatzen duelako. Oinez astira paseatzeko eta agian ez dutuz gero bizimodua kokoratzeko. Arresiaren ale batean edo bestean ibiltzen gara batzuk lanean. Goazen musika gehiagorekin. Gaurko egunez jaio zen Billie Holiday, ingeleseko jazz kantaria. Jazz modernoko kantarik ospetsuen eta eragileena. Bere deitura artistikoarekiko hitz jokoaren izenaz ere ezaguntzen bera. Lady Day. Abesteko modu erabat pertsonel eta hunkigarria zuen bere ezaugarririk nagusienetzat. Robert Christgau kritikariaren ustez, paregabea eta behar bada mendeko kantaririk onena izan zen Billie Holiday. Eta bestalde Frank Sinatrak esan zuen bere eragin handiena izan zela, eta zalantzari gabe eragin garrantzitsuena izan duena azken 20 urtetako kantu herrikoi estatubatuarrarengan. 1972an Diana Rossek Lady Sings the Blues filman antzestu zuen Holidayren lan autobiografikoan oinarrituta dagoena. Filmak arrakasta komertzial handia izan zuen eta Diana Rossek sari ugari jaso zituen. There's strange fruit, blood on the leaves, and blood at the root. Black bodies swinging in the southern breeze.
Billie Holidayren Strange Fruit kantua 20. mendeko abestirik onenetarikotzat hartu zuen Time aldizkariak. Gu jazzarekin jarraituko dugu. Gaurko egunez jaio zen Mongo Santamaria, Habanan, perkusionista eta orkesta zuzendari kubatarra izan zen, jazz latinoaren adirazgarri nagusietako bat. Hasieran Tito Puenterekin aritu zen, baina 1971 aurrera bere taldeen buru izaten hasi zen Joao Donato edo Chick Corea bezalako musikariekin. Eta salmenta arrakastatsuak ere lortu zituen, hala nola Watermelon Man, Herbie Hancocken kantuaren bertsioa. Gero, Dizzy Gillespie eta Jack McDuffekin jo zuen, baina ez zuen berriro bere bandarik idatu. Eta gurera ekarri behar dugu jazza. Gaurko egunez jaio zen Sylvian Luke, 1975 Baionan jaiotako jazz gitarra jotzailea. Egungo Euskal Herriko jazz musikaririk garrantzitsuentzat jotzen dugu. 15 urterekin Bull Quartet taldea sortu zuen eta berarekin 1982an Donostiako jazaldian sari bat erdietsi zuen. 2000an Trio Sud hirukotea sortu zuen eta horrekin talde honenari dagokion Biktuak du jazz saria lortu zuen 2003an. Entzun. Nik zatitxo horri glaukoma taldearen zegoa pasaude, estriloaren. Tankera hartu diot, bakarren batek agian, herriete egingo digu, baina niri behintzat. Isn't She Lovelyren bertsio bat. Begira, nik lehen entzunaldia behintzat hori etorri zei burura. Bai, nire esaten nahi nintzen, zerbait atorkit burura, karo izan. Glaukoma kopiatu intzion. Bueno, honena badazpada ere musikalde bat eta uste izango dugu, ze uste dut gai ugari ditugula kontatzeko. Bai, hobe izango da, Julen. Gainera gaur, emakundek ikerketa bat aurkeztu du Gurutzetako erietxeko osasun mentaleko larrialdi zerbitzuetan ematen den arretari buruz. Eta generoaren arabera aldeak direla ondioriztatu dute eta horri buruz ere arituko gara. Ze sorpresa ez da? Bai. Buruko gaixotasunen arira, farmako gehiago ematen omen dizkiete emakumeei. Ara. Hene literaturaz ere arituko gara. Miren Gorrotxategi Azkune idazlearekin eta argitaratu berri duen Lima liburua izango dugu hizketa gai. Eta Oianak astebururako agenda prestatu digu edo hori esan du. Bai, jakina prestatu dut eta horrez gain, gaurkoan Elena Aranbarri Arzuaga elkarrezketatuko dugu hementxe. Eta ezaztu, gure Instagram kontuan begiratu jolaseko beste galdera bat jarri dizuegu eta. Ea ondo erantzuten duzuen. Tira, hasiko gara, ezta? Bai, ezta? Has gaitezen. Apirilak 7 ditu eta gaur osteguna da. Zuekin estresatuta esnatu den emakumea. Oiana Maritorena Genbe. Atxaldeon! Eta beste aldean, lazai bizi den gizona. Julen Goikoetxea Orbegozo, atxaldeon. Baita zuire. Eta ni, bi hauen artean. Ez lasai eta ez da estresatuta ere. Goiuri ez izaran dian hauze.
Oiana ez estresatu diote txatean, ze dagoeneko hemen txatean mezu batzuk badauzkagu arratsaldeko 4 eta 11 dira, gaur bigarren kafeak zenbaki nahiko borobila du, 375 garrena da, ez dakit zer egingo dugun 500 garren saiora iristen garenean, baina prestatu beharko dugu zerbait horrela dotorea. Afariren bat behintzat bai, hori... Jakina. Hori egiteko ez dakit, aitzakiarik ez dugu behar, baina... Baina afariaren aurretik saioa jarraitzen dutenentzat ere zerbait berezia prestatu beharko da, ezta? Noski, pentsatuko dugu. Gu bakarrik ez dugu ospatuko? Hoixe, oso ondo. Agian entzuleekin. Festa ba! Daddy made me dance. Daddy held my hand. Daddy liked his whiskey with his tea. We rode motorcycles. Baina hori, arratsaldeko 4 eta 12 direla eta oraindik ez ditugula gure maite dutak elkarbanatu. Hemen gorkak idatzi du. Nire maite duta da korrika. Bihar atxalden ordu hontan egongo da korrika urretxun, eta nian egongo naiz korri egiten ze urdurin naon. Zuek ze, astebudua badator, korrika egiteko modukoa izango da. Iepa! Not to cry, oh, my daddy said true. Oh, my daddy said true. With his right hand on. Gorka, urretxun korrika egingo duzula esan duzu? Niri txoritxo batek esan dit, Hernanin ere, egin behar duzula. Gure lankide Iñaki Lasaeturakin egongo zarela goizean korrika egiten eta gero zakit gozaltzen edo pote bat hartzen. He told me when he's gone and he's what you do. When trouble comes to town, men like me come around. Oh, my daddy said shoot. Oh, my daddy said shoot. Beste entzulei ere gonbidatzen zaituzuegu zuen maite dutak elkarbanatzera hemen txatean, edo e-mail bidez, edo etorri gure laborategira eta mikrofonoa hartu, nahi duzuen bezala, baina kontatu. Oiana. Aizu, gauzatxo bat. Gaur, leku zaldatu nauzu, Bai. Juri, zeni normalean Julen dagoen lekuan jartzen naiz, Bai. eta esan dut, abantaia, beti ezkerrekotik hasten dira, maite dutarekin, orduan etzai neri tokatuko. Eta lehenengoan nahi galdetu, Julen, zein dezu gaur hemen orolako, Ez dakit, agian aste hemen daramakigulako, ja... itxatxita geratu zea itxatxita geratu naiz eta ez dakit abantailan baina... bat. Zaipanik ni, lasai nengoen, ez zait tokatzen orain, hori ezkorrekoa. Eske beldurtuta nago. Ze ba? Julenek esan didalako haize pixkat behar duela, posten dela, Ba, azken gaur egunean bere azken eguna izango delako aste hontan behintzat, eta pixka bat nazkatuta dagoela. Ez te sinisten, Hori ez da horrela, hori da berak ulertu duena. Edo ulertu nahi izan duena. He told me to be strong, and he told me when he's gone, here's what to do. When trouble comes to town. Baina zuri entzun dizut Naiz libratu, maite duta prest daukazula. Bo, pres neuzkan, baina egia da estresatu xamar iritsi nahi zonean, ni hemen ere burua uste batzuekin, eta uste aste osoa daramadala burua usteekin, eta maite dut iritsi, eta nik nire arazoa hementxe komentatu dudanean hasi diago Juri eta Julen biak interneten begiratzen da begira, indezakezu hau bestea hangoa ezakizerta ni pentsatzen. Begira, berai ez datorki ez batera, ez die eragingo, baina hemen nahi dia ni lagundu nahian, ze jatorrak, eta ze atseginak, eta azkenean erdi konpondu dut egoera, eta pixkat beraiei esker izan da, beraz, eskerrik asko, eta momentu hori, bai, eskertzekoa da, eta lasaitasun hori ematea. Eta aldi berean, telefonoz ere, ero modunen bilen batetik bestera, baina azken dei baten topatu dut pertsona bat, oso atsegina, ez dakitu ulertu bezala, komentariola atseginak egin dizkidan, eta esan du, bira ze jende jatorra ere badagoen hor telefonoaren bestaldean batzutan, ez? Egoten garela, hor, honek bidaltzen hau beste gara, ez dakize, eta gustatu zait pertsona horren jarrera. Baina aurretik nekarren maite duta edo lotura zan Strange Fruit abestiarena, nik ezagutu nuen egia esan letra honen atzetik zegoen historia Reparaze en las Gretas de Amerika liburuan. Eta irakurri dudanean liburua etorri zai burura eta zenbat gozatu edo sufritu, egia da liburu hortan kontatzen diren gertakariak oso gogorra direla, estatu batuetan esklabutza, beltzek jasan duten jazarpen horren inguruan, baina liburua ekarri dit gogora, eta, Billie Holiday abestuzun, hitzak ez ziren bereak, naiz eta gero hor,
komentario ezberdinak eta egon izan diren, baina, bueno, ekarri dizkit burura liburua, pelikula eta historia, eta gustatu zai lotura hori ere sentitzea gaur hori irakurri dudanean, beraz hori zen aurretik neukana, baina bereziki zuei eskerrik asko, eta zuek ere maite zaitiztet. Oh! Ze polita. Zenbat maite dut, ze polita. Eske, ze jatorragan. Eta bide batez, bigarren kafeko Las Gritas de Amerika liburua zuk daukazu? Ez, nik bueltatu nuen, Guk hemen ale bat geneukan eta desagertu egin da. baina nik zerrendan jarri nuen, bueltatu nuenean, zerrenda bat egin genuen liburuena. Bai, baina liburua, eta bai liburua eta baita zerrenda ere desagertu egin dira. Pertsona berak izango ditu. Bai, ez du erakutsi nahi, ez dula bueltatu edolakon bat. Ara. Misterioa. Eskerrak misterioaren Euskal Herrigina gero gonbidatuko dugun. Miren Gorrotxategi idazlea eta agian berak jakingo du nun dauden, nora joaten diren gure liburuak. Ze bat baino gehiago falta da orduan? Bat baino gehiago falta da. Bat nik daukat, baina atzo baimenarekin eskatu nuen, hartu nuen eta ekarriko dute. Zerrenda egin Julen bada ezpada, utzi zazu hori nola bait, idatzita edo nun batxe bestela, hemen geho... Hola, Ikusi, sirorian. zuzuk oso maite dut polita bota duzu eta bukaeran zapla bota dizu. Egia da, Zuzenean, kontuatu beraz? naiz. Akaso aldatuko dut maite duta eta maite dut ez bat ez. Barkatu. Julen, zure maite duta? Ba, nere maite duta aste guztian ez, gabiltza korrikarekin gora eta bera, ba, iragan ostegunen Amurriotik abiatu zenetik, eta atzo, ba, hemen irratsaio bukatu, eta etxera joandakoan, banekien, nire arrebak lan kontuengatik Bilbon Euskararen etxeko kilometroan parte hartu behartzuela, eta ba, zuzenekoari begira jarri nintzen, banekien gutxi gora bera ze orduka aldera izango zen, eta zuzenekoari begira jarri nintzen, eta balako batean aranon ikusten ditudan, ba, nire arreba eta nire iloba txikia 6 urtekoa, biak, hortxe, pankartaren aurrean, ba, lekukoa hartuta, eta begira, bazen edo, esate horrelako gauzek ere, ba, ilusio egiten dute. Polita. Gure eskuetan dago, izango gara beste geroz eta menpekoago. Erdaraz bintzo bagara, euskaraz baino gehiago. Ezin ahaztu nor garen, eta nor ginen lehenago. Bidaso bat ikara. Ba, nik gaur maite dut ez bat daukat. Gainera, ia, ez dakit, zarkitu zaitena. Ze, duela egun batzuk pentsatu nuen, eta gero hainbeste gauza polikitu batu ditut nire bizitzan, ba ez dudala esan, maite dut ez hau, baino gordeta nuen, eta besti honekin berriro burura etorri zait, eta esaniko egingo dizuet. Xabi Solano etorri zen duela gutxi Tolosara kontzertu bat eskaintza, Tolosako frontoira. Ari direlako frontoian, ba ez dakit eskaintza kulturala, ba hobetu nahian, edo... Eta kontzertuak antolatzen dituzte, eta Xabi Solano etorri zen, eta izan zen lehenengo festa gau Tolosar sentsazioa, ezagite egun hortan berreskuratu genuen eta han egon ginen Xabi Solanon kontzertua ikusten. Nola jatetxe baten barruan dan, lekua ez da oso handia, eta jendea hortzegoen ezagite atrapietuta Xabi Solano ikusteko. Eta bazegoen lagun talde bat Xabiri bizkarra ematen. Eta gu ari ginen kontzertua ikusi nahian, eta behaien aurpegiak ikusten genituen, ze holtzara bizkarra ematen ari ziren. Eta izan zen, hasteko deseroso, iruditu zitzaigulako pixka bat errespetu falta, kontzertuan balin bazaude behintzat ikusi kontzertua, ez? La bizkarra eman da ez dakit. Deserosoa, guk denbora guztian beraien aurpegia ikusten genuelako, eta begiak eta izketan ari ziren, eta lagun talde batzen. Eta, kontzertuan hori izan zen, maite dut eza horra zen. Baina kontzertua bukatzen ari zela, lagun talde horretako batek atera zuen mugikorra, eta mugikorrari buelta eman zion, eta eszenatokiak grabatzen hasi zen, beak oraindik ez dakit, bizkarra ematen ari zela. Ulertzen diazue? Buelta eman beharrean eta mugikorrarekin horrela grabatu beharrean, mugikorrari buelta eman eta berak bizkarra eman da, eta pentsatu nuen, eta han inguruan eusken lagunek pentsatu zuten, hau da beste maila bat. Hau da, zuk ez duzu buelta eman kontzertu osoan, eta guain zure mobilari buelta ematen diozu grabatzeko, baina zuk kaso putik ez, kontzertuari. Bagatu ginen horrela nahiko
nahiko xokean, beraz, hori da, nire maite dut eza. Baina hori- Ados hori- zaudeten nirekin ez da? Baina hori, Ados, guztiz hori ados. ez Nik da- kalera tengo nituzke. hori nahita egiten, Ez dakit. modu kontzienten egiten Bai. zerbait da, esan nahi, Bai, bai. jarrera hori izatea kontzertu guztian, hau da, artistari bizkarra eman da jarri, gaina zentxe Baina- lehenengo lerroan, Bai. ez baduzu kontzertu ikusi nahi Juntzaile alde edo hortik. joan Bai. bar beste Bai. atzera edo, ez hori, Zer nahi Artistarekiko, duzu esatea? zuekiko, zuek ere aldi berean deseroso zaudete ez duzu ikusten, baina aldi berean niongo nintzake pentsatzen, baina hauek ze idea orduan kontzertua ere ez Bai. duzu disfrutatzen, eta azkenen hor, baina, ze behar, juntzaile hortik? Ba, oie. Ez baduzu kontzertuan egon nahi. dudari gabe. Bale, ba, maite dut. Baina aldi berean ez, gero grabatu dut eta Hori da, hemen izan naiz. hori da. Bueno. Bai. Ba, hori zen nire maite duta, nire maite duteza, eta nire maite duta da, ba, maite dutezak hemen elkar banatzen ditugunean, ba, ez dakit, babesa sentitza. Etxean da ikurriñak dagai banderak maiten genuena oialez apaintzen estaltzen Baina bota ditugu gure maite dutak, eta esan bezala, ba, misterioaren erregina zai daukagu, eta, bueno, ba, ez dakit lagunduko digun gure misterioa, ba, ez dakit deskubritzen, baina seguro gauza interesgarri asko kontatzen dizkigula. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Novela beltza generoak eta Miren Gorrotxategi Azkunek bide oparoa egin dute elkarren eskutik. 2016an argitaraturiko 33 ezkili izan zen, idazle azpeitiarra genero horretan ondutako lehen lana. Novela hark, bide luzea egin zuen ondoren, izan ere, Imanol Raiok hil kanpaiak pelikula egin zuen liburuan oinarrituta, 2008ko Donostiako zinemaldian estrenatu zen pelikula. 2021aren hasieran, Sotoan Gordeak lana argitaratu zuen Gorrotxategik, eta 2022 honetan emankor dator. Otsailean bere hirugarren novela beltza aurkeztu zuen, Legarraren desagerpena izenekoa, liburuaren berezitasuna, abi maila duten euskara ikaslei zuzenduta dagoela, eta orain, hilabete eta erdiren eskasen buruan, Gaztei zuzenduriko bere lehen liburu argitaratu du, Lima izenburupean. Uzta oparo horren inguruan hitz egiteko gonbidatu dugu bigarren kafera, Miren Gorrotxategi Azkune. Arratsalde honetan ongi etorri, Miren. Arratsalde asko. Bueno, Miren, esan liteke urtea indarrean hasi duzula? Bai, badirudi baietz. Bueno, esan behar Legarraren desagerpena jada kalean jarri genula uste abendua bazela. 2021ko abendua, baina horretorri ziren Durangoko azoka eta 11 aurkezpen izaten dira eta etzen astirik izan eta gauza pixkat lasaitu zenean aprobetxatu genuen Estibi Bankok ere aurkeztu zuen bere liburua Dakotarekinan eta nik nire Legarraren desagerpena. Hain denbora tarte laburrean, naiz eta esan duzun bezala, lehenengo liburu horrek 2021ko amaieran ikusi zuen argia, ez dakit, denbora laburrean bi proiektu ezberdin kateatzea, nolako prozesu izaten da, ez dakit, uneren batean buruan bi ideiak nahasien izaten diren, edo bakoitzak bere espazio izaten duen, nola izaten da hori? Ez, nik uste bakoitzak bazuela bere espazio oso bereizia, ez biak ere oso historio desberdinak ziren, eta esan behar baita Legarraren desagerpena desente lehenagotik amaitua zegoela, baina liburu hauen berezitasuna da gero izaten dituztela baita ere ariketak eta entzuteko entzungai izede bat. Eta guzti hori amaitzen ibili ginen liburu argitaratzeko, beraz desente lehenagotik ja amaituta zegoen eta ariketak sortze prozesu hori eta zegoen jada abian Limari ja buru belarri heldu nionean zegoen.
Aipatu dugu, Lima liburu honi begira, nolabait ere, gazteei begirako zure lehendabiziko liburua dela, sarreran ere aipatu dugu zu novela beltzetik zatozela, Legarraren desagerpena zure hirugarren novela beltza izan da. Miren, genero horretan, novela beltzaren genero horretan eroso zaude? Bai, bueno, lehenengoa, 33 ezkil gehiegi pentsatu gabe atera zen beltza, esango dugu. Ze, bueno, historia abiatzen da, protagonistak Ferminek ezor batzuk aurkitzen dituenean, ezta? Bai. Eta hori nire osabari gertatu zitzaion nahi zuzen. Nik 15-16 urte nituela, mendian lanean ari zela ezor batzukin egin zuen topo, eta pixkat historia hori bizi berritzen, edo ez dakit horri buruz idazten ari nintzela hasi nintzen, eta esan hemen proiektu bat atera daiteke, eta alabeharrez beltza izan behar zuen, ez zor batzuen aurkikuntzarekin hasten zen eleberri hori. Eta gero hor, 33 ezkil eta sotoan gordeak entartean pasaziren 5 urte, eta saiatu nintzen baita ere beste genero batzuk probatzen, baina ez ziren atera, momentu hartan ez zen unea agian. Eta bigarren eleberria ere beka batekin kaleratu nuen, Hilbeltza bekarekin kasu horretan, eta zen hasita neukan eleberri bat, edo proiektu bat une hartan, eta Hilbeltza bekarena suertatu zen, eta esan nuen aurkeztuko naiz eta aprobetxatuko dut. Eta hala atera zen. Eta Legarraren desagerpena berriz, hortxe, oso antzekoa izan zuten, Legarraren desagerpena eta sotoan gordeakek, bazegoen horrazi bat, baina ez zenekin oso nola garatu, eta bat atera zen sotoan gordeak, baina baneukan hor beste ideiatxo bat aurretik, eta Legarraren desagerpenean eman zuena bidea. Baina baneukan gazte literaturara gerturatzeko gogoan, neu ere DBH-ko irakasle naiz, eta badaki nire eleberriak irakurtzen direla institutuetan eta baina batik bat batxilergoan. Eta DBH batik bat lehen zikloan, leheneko eta bigarren mailetan galdetzen ziaten, jota zure libura noiz irakurriko dugu, eta ez dago batxilergoan beraiei hori oso urrun geratzen zai adin horretan. Eta esan nun, zerbait egin behar dut dauentzako ere, eta oso gustura eritu naiz egia esan Lima idazten. Aurki sartuko gara Lima liburua aletzen, laster jorratuko dugu, baina Legarraren desagerpenaren inguruan, miren, aipatu duzu, liburua egin ostean, material gehigarri edo osagarri bat prestatzen aritu zinetela, izan ere, abi mailan dauden euskara ikaslei zuzenduri dagoela esan liteke. Ez dakit, miren, gauza bada historia idaztea, eta gero idazkera maila horretara egokitzea, zer da, liburua idazteko, ez dakit, nolabait ere, bigarren lan erantzi moduko zerbait? Bai, ni pentsatu duen, ez dakit erraza, baina ez zala inkomplikatua izango, zen ere estiloa ere ez da oso barrokoa edo oso komplexua edo ez dakit nahiko iruditzen sinpleki eta nahiko modu bakunean eta soilan idazten dudala, eta pentsatzen, ez da hainbesteko lan zaila izango, eta euskarako irakasle izan da eta gaia nolabait dominatuta ez, nekin ze eskaintzea neukan maila horretako ikasleei. Baina sartzen zarenean gero oso zaila, ez? Hau ezin eta azaldu oraindik ez dute eman, eta hor muga asko daude. Eta momentu baten idazketa blokeatzeraino, ez? Eta gogoratzen naiz Jonek editoreak esan zidala, miren, ahaztu zaite egun honetan euskara mailaz, eta zuk idatzi zazu, eta gero egingo dugu egokitze prozesu hori. Eta alde horretatik izan nuela argitaletxaren laguntza gero ekartzeko pixka eta bi maila horretara. Ikasleen gana gerturatzeko. Nik aipatu nahi nizun, miren, ni euskaltegi batean irakasle naiz, eta momentu honetan liburua irakurtzen ari garela. Iraze ondo. Gura ari dira, eta bai pentsatzu izan dut askotan ez, hori ze egokitzapen egin behar den askotan, batzuk esan duzuna, kaso hau ez dute ikasi, orduan nola esan dezaket hau beste modu batera, erlatiboak agian ez dituzte erabiltzen, ez, horrek lan hori handia izango da zuentzat. Bai, ikaragarrizkoa. Gainera lehenengo oso ausarta nintzen da zen, gainera abaterako dengo, baina nintzen da zen. Abate zinezkoa da, ariz denborak eta muga asko da, eta abi be bat hor tartean ibili ginen pentsatzen, eta azkenean abirako lortu dugu moldatzea. Eta bitxikeri bezala nire kuriosidadea, ariketak ere zuk prestatzen dituzu begira, hori ez dut inoiz pentsatu, baina idatzean. Aukeran eman zidaten, eta nau ere irakasle izan da, nahiko errez sortatu zitzaidan hori bai, ariketak nahiko errez man ziren bai. Nireak oso gustora biltza hor misterioan, oraindik erdoan, beraz, ea nola maitzen dugun bai. Miren, beste galderatxo bat honen inguruan,
Ez dakit, idazkera hori askotan pentsatzen da, ez? Ba, ikasleentzako eta denean, ba, igual, tendentzia izango da egiturak eta simpleagoetara jotzea, baina horrek ez du esan nahi idazterak orduan erraztasuna izango denik. Ez, esaten bezala, justu kontrakoa. Justu kontrakoa, ze natural ateratzen zaizu agian, eta esatzen ja, zuri bai, baina euskaraz ikasten ari den bati ez. Eta, bueno, ba, bere iztegitxoa ere badauka, eta, bueno, hainbat gauza lagungarri baditu. Eta esan behar zedean, aktore ikuskek egiten dutela lan gainera, hori ere aipatzeko, niretzako sorpresa izan zen. Eta ze harrera, miren, orain arte jaso dituzun iritzien artean edo, ze nolakoak ari zara jasotzen? Legarraren desagerpenarekin oraindik oso gutxi, ez? Bueno, esan bezala, ba, hilabetetxo bat da, atera zela, eta oraindik ez dut feedback handiegirik jaso, ez? Tira, aurrera egingo dugu, Legarraren desagerpena liburua utzi, eta Lima lanean sartuko gara. Aipatu dugu, genero beltzetik, miren, gaztei zuzenduriko novela bat idatzi duzu. Bai, hori, neukan aspalditik gogoa, ez? Zerbait gaztetxoi eskaintzeko, eta atera da oso modu, ez dakit, naturalean eta oso erraz. Aritu naiz idazten ikaragarri gozatu dut. Aurreko eleberriekin gozatu ez dudan, ez dut esan nahi ez dudanik gozatu aurrekoekin, baina iaia jolastea bezala izan da niretzako Lima idaztea. Liburuan sartu horretik, lehendabiziko parrafoa irakurriko digu Goiurik. Ohe gainean etzan da, kristalean irristatzen diren euritantalo-diei begira dago Lima. Euria eta euria. Egunero, euria. Oporretatik osinaldera itzuli zirenetik ez du besterik egin. Zaparrada batzuetan, zirimiria besteetan. Baina egunero euria goian behan. Euria gaur eta euria bihar ere. Zarazketatik bueltatu zirenetik, alaxekoa izan da Limaren aldartea ere. Gurasoekin dagoenean, haserre. Bakarrik dagoenean, triste. Edo alderantziz da. Dena dela, egunero negar batean. Negarra gaur eta negarra bihar ere. Margotzen zaren bakoitzela. Lima gaixua. Bai, honela zitagian ipuin goibela da tristea dirudiez, baina nik uste justu kontrakoa dela, humore asko dago. Lehendabiziko atal horren munduko neskarik zorigaiztokoena izena du, horrek ja testuinguru batean jartzen gaitu? Bai, Lima ala sentitzen da, ez? Bueno, adin horretan baita gauzak horrela bizi dira, ez? Munduko pertsona zorigaiztokoena izatetik, zorionekoena izatera ez dira gauza asko pasa behar, ez? Adin horretan hormona dantza horrekin oraintxe goian eta oraintxe behan egoteko. Ze Lima DBH baten hasi berri da, 11 urte hor ditu. Eta bueno, bere ustez baditu motiboak, pertsona zorigaiztokoena izateko, ze oporretatik itzuli da herrira, herri txiki batean bizi da, auzo galdu bateko baserri galdu batean, berak esatu duen bezala, eta baditu arrazoiak munduko pertsonarik zorigaiztokoena izateko, ze bere ama ikastetxeko zuzendari da, eta aita euskarako irakaslea, ederra tokatu zaio. Bai. Miren, liburuaren jomuga izango diren gazte horiek egunero aurrean izateak, zenbateraino lagundu dizu liburu hau idazten? Nik esaten dut, nik uste dudala badakidala ze gustatzen zaien. Misterio adibidez asko gustatzen zaiela badakit. Hil-kanpaiak ikusten izan ziren, eta esan baina hori zazuen adinerako. Zertara jango zeate. Eta gero ikaragarri gustatu zitzaien, ez? Eta hori esatzen, guri misterio gustatzen zaigu, ez? Eta hortik badauka Limak, nik uste beraiek identifikatuta sentitzeko ere baditula puntuak. Bueno, Lima da gaztetxo bat, Lili Maiuri izena du, bere identitatearen bila da bil, ez? Bere burua ezagutzen, bere lekua bilatzen munduan. Badirudi hasiera batean edozein nera bere modukoa dela, baina ez da. Ez da, ze baditu berezitasunak Limak, bai. Aipatu dugu lehenek biziko atalak munduko neskarik zorigaiztokoena izena duela, zorigaiztokoena hitz horrek askotan, ez dakit, nerabeen bizipen horiek, nerabentzat dena da muturrekoa, ez da, edo oso ona, edo oso txarra, ez dakit, gero urteekin bizitzak ematen dizun esperientzia hori edo ez dutelako, eta hor ere barneratu zara, muturreko esperientzia horiek ere agertzen dira liburuan? Bai, eta, ez dakit ja, kontatu ala ez, baina, bueno, Limak
pixkat bere sentimendu horiek edo bizipen horiek gestionatzen ikasi beharko du, ez? Esan bezala neska oso berezia da, eta berak sentitzen eta bizitzen dituenak eguraldian eragina dauka. Spoilerra dugu. Bai. Nik uste dut azken egunetan gora beratxu da bilela Lima, ez? Oain txelurra egiten dut, eta gero gabiltze. Kamiseta. Eta, bueno, bai, Limak horrela bezitu gauzak, eta horrek eragina dauka eguraldian, eta hori kontrolatzen ikasi beharko du, goibel dagoenean, euria egin ez dezan, goibel dagoen aldiro, edo gustoko mutila gerturatzen zaionean gelako temperatura 40 gradura ez iristeko. Eta hor dabil burrukan. Bueno, zuk aipatu duzunez, gu ari ginen nola aipatu liburua, spoilerrik egin gabe, hori kontatu gabe, baina, bueno, zuk kontatu duzunez, pixka da. Lasaiago, ez da? Bai, lasaiago itzengo dugu. Eta adibidez, bueno, Limak pentsatzen duenean, gustatzen zaizkion gauzetan, Mirenek esan duen bezala, eguraldia atertu egiten da, eta gauza horietako bat da Roald Dahlen liburu kolekzioa. Niri hori interesgarria iruditu zait, zergatik idazle hori? Limaren adina nuenean neuri asko gustatzen zitzaidalako, Roald Dahl. Charlie eta Txokolatzeko Fabrika, Matilda, eta beste hainbatez. Eta Matildak ere baduelako, baditulako botereak, ez? Limak berak bezala, beraz, hortik gerturatu nahi nuen horregatik pixka. Miren, liburuaren sinopsi atzekaldean irakurtzen aritu garenean, pixkat irakurri dugu Lima bere jatorriaren inguruko hainbat gauza ezagutzen joango dela, baina berak ere baduela sekretu izugarri bat. Liburu honetan ere misterio agertzen da, Miren. Esan bezala, nerabei ere asko gustatzen zaien misterioa, bat argitu dugu ja da. Espero ezagun nerabe asko ez egotean zuten. Baina, bueno, beste misterio asko ere badaude, ez? Ze horre atzekaldean aipatzen den bezala bere tutore izan behar zuen eta bere auzokidea den amonatxoa ia jubilatzeko adina gerturatzen zaio. Baina bere eskolako tutorea da eta desagertuko da, eskolako lehenengo eguna eta gero, eta haren leku hartuko du Maia izeneko irakasle bitxiak. Eta bueno, hori ikertu beharko dira, ze gertatu den, zergatik desagertu ote den, bere izaera bitxi horrek eguraldian eragina izate horrek zer ikusirik baute daukan, eta bueno, hor ez dugu spoiler gehiago. Ez, listo, nahiko egin dugu. Miren, bestetik mitologiako elementuak ere badira. Hor, bueno, amaieran deskribapen autobiografia txikitxo bat dago azkenengo horrietan eta horra aipatzen dut pixka bat, ez? Literatur zaletu nintzela segurasko ez ziur, idazten hasi aurretik eta irakurtzen hasi aurretik eta agian hitz egiten hasi aurretik ere bai, ez? Zelo aurreko momentu horretan gaita bertsolaria eta gaita bertsoak abesten zizkidan, eta amak berriz Barandiaranen liburutik ipuinak, nik niretzako ipuinak zirenak ez. Baina mitologiako pasarteak kontatzen zizkidan eta orduan zaletu nintzen bai literaturarekin ikusten eta baita mitologiakin ere. Bueno, Marcosek esango luke kondairak direla eta ez ipuinak. Hori da. Hor dauka Limak dio ipuinak direla eta besteak badak zerbait. Miren, liburu hau irakurtzen duten neraberen batzuk, liburua ispilu modura ikusiko dute, bere murua islatuta ikusiko dute liburuan? Nik uste badituztela, ez neraben ohiko kezkak hau gustatzen zait, eta lotxatu egiten aiz ondan daukadanean, ez du jakiten ze esaten, eta gero eskolako lanak, eta bestea, eta nik uste badituztela, ez neraben ohiko kezkak. Neure ikasleek esan didate, ez inspiratu zara gugan. Ez, idazten hasi nintzen oraindik ez nitulako ezagutzen, baina agian ondoren etorriko badira Limaren jarraipeneko historiak agian bai esanien. Baina bai, nik uste dozein nerabe identifikatzeko moduko kontuak bizi dituztela bai. Eta etorriko dira Limaren historio berriak? Bai, bueno, nik nahi dut. Nik uste lehenengo ale honetan Lima eta bere lagunak ezagutzen hasten garela bakar eta Limare boterak ere bai, bat aipatu dugu, baina ikusi behar zertatzen. Bueno,
Beraz, ondo da, nola baiteko sarrera baten aurrean gaude, segida izango duen soka baten aurrean. Espero baietz. Zu zeu miren, buruan zenuen, ez dakit, nerabekin egiten duzu lan, beraiek ezagutzen zenituenaren uste horretan, liburuan islatu duzunarekin, gustora geratu zara egindakoarekin, nola geratu zaizun? Bai, egia esan oso gustura. Orain falta zait beraien feedbacka. Badakit iritsi dela nerabe batzuen etxera, baina oraindik gurasoen eskuetan bakarrik gelditu direla. Eta, guraso egointzak gustoko dutela esan didate, eta, ea berei ere gustatzen zaien hori da. Hori da nahi nuena, ez? Eta literaturara engantzatzea gerota zailagoa dena. Hainbeste distrakzio dituzten mundu honetan. Dudari gabe. Eta bukatu horretik miren, liburuak ere badu eskaintza berezi bat, ezta? Tania, 2017tik etxean hartu izan duzun aurrukraniarrari eskainia da. Bai, hori da. Tania Gabonetan izan genuen hemen azkenekoz, eta euskaraz ondo hitz egiten du, baina irakurtzen oraindik beraiek alfabeto zibilikoa daukate baita, eta kostatzen zaio, baina hasi da dago ikasten, eta ikaragarri gustatzen zaio lohartu aurretik ipuinak irakurtzea tezen, amaitzen ari naiz, eta udan etortzen zarena irakurriko izu. Eta ez dakigu udan etorriko den. Beraz egin ezaken bakarra momentuz liburua berari eskaintzen zen, eta lasai egin. Gauzak ondoia udan, liburu eskuartean izateko modu ondoen hori izango baita seinalerik onena. Bai, edo aurretik. Hori da. Miren Gorrotxategi, eskerrik asko, benetan, gaurkoan bigarren kafera hurbiltzagatik, eta zure azken liburuen inguruan hitz egiteagatik, bideo ona oparoa izan dezala limak, eta aurrera gotorriko diren balizko historia horien berri ere, ea kontatzen diguzun, bigarren kafean. Oso, ondo, ni gustura torreko naiz berriro ere. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Miren. Agur. Norbere gabezia kateak jarriz fuskatu norbere gabezia besarkatu kateak jarriz fuskatu Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Agartzen zaizkit loreak horri deigarri, beste bizitza batekoak dirudite, gerturatzen naiz. Eta guk aurrera jarraitu behar dugu, eta saio hasieran aipatu dugun bezala, Emakundek argitaratutako ikerlan bat aipatu nahiko genuke. Nahiko esanguratsua iruditu zaigulako. Lehen aipatu ditugun musikari guztien urtebetetze eguna izateaz gain, apirilaren 7 mundu egun garrantzitsu bat da. Izan ere, gaur osasunaren mundu eguna da, eta Julenek ez du txistea egingo zehatzo egin zuen dagoeneko, futbol taldearen eguna ez dela. Ez, nik badu lagun bat esaten duena importanteena osasuna primeran edukitzea dela. Futbola eta osasuna nahastuz. Upa! Ba ez, gaur osasunaren mundu eguna da. Osasuntxu egotearen mundu eguna. Hori dio behintzat osasunaren mundu erakundeak.
1950 urtetik ospatzen du erakundeak egun hau. Osasuna oinarrizko eskubide unibertsal gisa aldarrikatzeko, eta munduko eskualde guztietan kalitatezko osasun arreta jasotzeko aukera sustatzeko. Zaldiak ikusten ditu nire erraietan bazkatzen, zeruetatik eta infernoetatik tirakamildegietara eraman gonauten zaldiak dira, zaldiak dira. Osasunak tamalez gutxi du unibertsaletik. Osasunaren lehen mailako arreta zerbitzuak funtsezko elementuak dira. Hala ere, hainbat ikerketatan ikus daitekeenez, egungo joerei eutxiz gero, 2030ean oraindik 5.000 milioi pertsona inguru egongo dira arreta medikoa jasotzeko aukerari gabe. Ama eta haur hilkortasunak handia izaten jarraitzen du munduko hainbat lekutan. Sahara hegoaldeko Afrikako nesken eta emakumeen laurdenak baino gehiagok ezin dute familia plangintzako zerbitzuetara jo, eta horrek aurreikusi gabeko haurdunaldiak eragiten ditu. Eta hemen jaio berrien eta aurren heriotza tasa eta erikortasuna areagotzen ditu. Baina osasun fisikoari ez ezik, osasun mentalari ere egiten dio. Unibertsaltasun ez honek eta bereziki genero faktoreak. Osasunaren mundu erakundeak aspaldi identifikatu zuen generoa arrisku faktorea dela gaixotasun mentalei dagokionez. Eta emakumearen euskal erakundeak egindako azterlan batek baieztatu egin du buruko gaixotasunak tratatzeko orduan aldeak daudela gizonen eta emakumeen artean. Izaskun Landaia emakumundeko zuzendariak eta Margarita Sáenz Herrero Gurutzetako ospitaleko doktoreak eta Maria Recio Barbeo neuropsikologiako espezialistak eta Biocruces osasun ikerketako institutoko ikertzaileak aurkeztu dute ikerketa hau. Emakumearen euskal erakundeak lagunduta emakundek esan bezala. 2017 eta 2019 urtekoan psikiatriko eta osasun mentaleko larrialdietan oinarritu dira emaitzak lortzeko. Tiembla el estado, los cielos, las calles, que teman los jueces y los judiciales, hoy a las mujeres nos quitan la calma. Hirurteko honetan, gauza asko ondorioztatu daitezke, eta denak ezingo ditugu aipatu, baino garrantzitsuena, ez denak dira garrantzitsuak, baina oso aipagarria iruditu zaiguna da, emakumei gizonei baino 80% farmako gehiago errezetatzen zaizkiela. Joera handiagoa dagoela pazienteak emakumeak direnean antidepresiboak errezetatzeko. Baina hala ere, pazienteak gizonezkoa denean diagnostiko proba gehiago eskatzeko joera dago. Hala nola, ez dakit analitikak edo irudi probak. Ez du zentzu askorik, eza? Ez. Baterez. Por Chiapas, por todas las madres buscando a Tijuana, cantamos sin miedo, pedimos justicia, gritamos por cada desaparecida, que retumbe fuerte, nos queremos vivas. Que caiga con fuerza el feminicida. Hau da, proba gehiago egiten zaizkie gizonezkoei, baina farmako gehiago errezetatu emakumezkoei. Hor, arazoa begi bistakoa da. Hori, ez dakit, 40ko eta 50ko hamarkadan histeria errezetatzen zen bezala, probarik egin gabe, nik pentsatzen nuen hori gaindituta geneukala eta ez dakit hortik atera zen gauza hon bakarra jostailu erotikoak zirela, ze horrela sortu ziren, histeria hori sendatzeko, baina ez, badirudi oraindik gaur egun hori gertatzen dela eta tira, hemen gertatzen dela, hemengo ikerketa bat delako, hau da, gizonezkoak joaten direnean zerbitzu horietara, ez dakit, proba gehiago egiten zaizkie, horrek esan nahi du, kasu gehiago egiten zaiela, eta serioago hartzen direla, ez dakit, beraien zalantzak edo minak. Eta emakumei 180 baten farmako gehiago errezetatzen dizkiete.
Tira, nik horra arazo larri bat ikusten dut. Las madres buscando en Tijuana, cantamos sin miedo, pedimos justicia, gritamos por cada desaparecida, que retumbe fuerte, nos queremos vivas, que caiga con fuerza el feminicida, que caiga con fuerza. Ikerketan ondorioztatu dutenaren arabera eta Izaskun Landaiak atzo azpimarratu zuenaren arabera, emakumeen osasunari eragiten dioten faktore sozioekonomikoak ere hor daude eta horiek ere aztertu behar dira. Langabeziak eta desberdintasunek gehien erasandako taldea dira emakumeak. Gurasako bakarreko familiak gehien biltzen dituztenak ere badira eta gehienak zaintza lanez arduratzen dira. Desberdintasun horiek zuzenean eragiten dute emakumeen osasunean eta nabarmen eragiten dute emakumeen eta gizonen bizitzako eta gaixotzeko modu desberdinetan. Horrez gain, ikerketak ondorioztatu du badagoela beste kezka nagusi bat eta dela sustantzien adikzioen kasuarena. Perfil hori gure irudimenean behintzat edo gure iruditerian gizonezkoarena da. Adikzioa ezagit gehiago izaten dutela gizonek. Eta horrek ere tira eragina du, ze osasunean medikuek eta erizainek eta osasun langile guztiek lan asko egiten dute ahalik eta objektiboen izateko eta guztiz inpartzial izateko, baina gure aurre iritzi horiek eta emakundeko zuzendariak zioen bezala ezaugarri sozioekonomikoek ere asko eragiten dute eta batzutan zaila da aurre iritzi horiei ihes egitea. Beraz, kasu honetan ere gertatzen dela. Pentsatzen dute adikzioa gizonezkoen kasuan ematen dela, emakume batek horrelako joerak edo erakusten dituenean ez da berdin tratatzen eta hor beste arazo bat. Bere barnean irauten oinazez ikasia. Nunago zer larretan ure peleko hartzaina mendie galetan gora oroitzapen den gerora iesetan joan intzana. Zer iruditzen zaizue guzti hau? Ez, bazuk esan duzuna, ez? Azkenean, ni lehendabiziko zatian esan duzuna, nola emakumeak, ez dakit, harinkeria gehiagorekin, ez? Diagnostikoak egiterako garaian, ez dakit, ez zertan zein da arrazoia, ez? Gizonezko bati, ez dakit, diagnostiko zehatzagoa edo froga gehiago egiteko, ez da zein da arrazoia edo zertan oinarritzen dira, edo emakumeek zer hiru gaixotasun bakarrik dituzte eta daukazun itxurenaren arabera diagnostikatuko dizugu bat, eta ez? Zer denbora kentzen ari dira gizonezkoei beharrezko diagnostikoak egiteko, eske Nik ere aldi berean ikusten duzuk esan duzuna, ez? Seriotasun gehiagorekin bezala hartatzen direla gizonak, ez? Eta badirudiela oraindik ere buruko gaixotasun horiek edo depresioak eta zehose izango du, ez? Eta badirudi errazagoa dela, emakume hauek hor buru nauska. Ez daki sentsazio hori eman dit pixkat, ez? Askotan igual farmakoekin, hauei, holako zehose izangoa. Ez dakit, hor sentsazio bat, ez dakit emakumeek dituzten gaixotasunek garrantzi gutxiago izango balute bezala, edo hauek ez daude ondo hortik, eta ez dakit garrantzia kenduz bezala, eta horre pixkat, emakume bezala ere mindu iten hau. Bai. Noski, normala da. Uste dut mindu barko lukela edonor. Emakume naiz gizona izan, ez? Baina gira da bantzuten duzunean, zure, ez? Gehiago eragiten dizula bezala, baina bai, eta gero esan duzuna, hori hemen da, aipatu dituzu datu batzuk, ez? Sahara azpiko leku herrialdetan oraindik zeza urgarria diren, ez? Emakumearen egoera oinarrizko, ez? Medikuntzara edo zen gauzetara tasatu duzu. Hemen hori gertatzen bada, ez? Oraindik ere zenbat lan dagoen egiteko hemen, eta hainbat herrialdetan, ez?
Bai, hausnarketarako behintzat balio izan digu honek, eta, bueno, azkeneko 24 ordutan edo 2 egunetan gai hau edabide askotan ikusi ahal izan dugu, eta egia da esnartzeko asko dagoela, eta agian ez garela konturatzen zenbaterako eragina duen honek. Adibidez, ikerketaren beste atal batean, ez? Adikzioen kontua aipatu dugu eta gutxiegi diagnostikatuta daude emakumeen artean. Hau ez da emakumerik ez dagoenik, baizik eta gutxiegi diagnostikatzen dela. Eta ikerketa honetan ondorioztatu dute horrek, emakumeengan kontu honek partzialki ezkutatuta egoteak indarkeriarekiko eta sexu erasoetarako arriskua handiagotu egiten duela. Askotan usten dugu ez dakit, ez dela izeberg bat, ez? Izotz mendi bat dena dela, ez dakit, separatuta dagoela, ez? Bananduta dagoela, sexu eraso bat eta ez dakit langabezia edo sexu erasoak eta mikroagresio txiki horiek, baina esket denak bai, izotz mendi bat egiten du eta sexu erasoetarako arrisku handiagoa areagotzen du honek. Hau da, adikzioa gutxiegi diagnostikatuta egoteak horrek ere eragiten du gero maila zabal batean sexu erasoetara. Beraz, oso garrantzitsua hau ere hausnartzea ez iristeko puntu horietara. Sé que moda bari bari se lo busco. Sé que moda bari bari se que Horregatik azterlanak ondorioztatzen du beharrezkoa dela esparru klinikoan hausnarketarako guneak sortzea. Eredu bio-psikosoziala praktika klinikoan txertatzea eta genero ikuspegia duten osasun estrategiak sustatzea. Eta behin eta berriz errepikatzen dugu genero ikuspegia saio honetan, baina benetan beharrezkoa da edozein eremutan, kirolean, ospitaletan, eskoletan, jolasean eta ametxetan. Bai, eta gero beste datu bat, hasieran aipatu duzuna eta niri baita ere atentzio ditu didana izan da, oraingo joera utzi ezkero 2030an oraindik 5.000 milioi pertsona egongo direla, arreta medikoa jaso ezin da, eta hori gutxi gora bera 3 da. Munduko 3 bizi esaten da 7.000 eta 5 milioi inguru edo bizi garela, beraz 2 eta zari gara, eta hori karagarri iruditzen zait. Se quemó, bari bari se quemó. Se quemó, bari bari se lo buscó. Se quemó, se quemó. Gu ez erretzeko horrelako hausnarketak eta horrelako ikerketak behar ditu eta hementxe bota izugu gure iritzia eta gure hausnarketa beraz espero dugu zuen interesekoa izana eta aurrera jarraituko dugu gauza asko dauzkagu eta kontatzeko. Naizgunea, igande honetan korrikaren amaiera festan. Zuloaga plazako naizgunean ordu 1:00 aurrera elektrotxaranga eta gazte sortzaileen emanaldia. 4:00 lamiak, 5:00 mugan. Eta festa borobiltzeko 6:30 aurrera ETS. Txosnak ere izango dira jatekoa eta edatekoarekin eta 3:00 aurrera musikaria irratsaio berezia naiz gunetik bertatik, gonbidatu bereziekin. Eta goizeko 10:00 hasita informazioaren aria berezia, korrikaren amaiera zuzenean entzun eta ikusi ahal izateko. Naiz eta naiz irratia, hitzekin. Zuekin batera. Begirada bat kalean, bitzitxusiren artean, irrifare konplize bat, hitz joko basati bati. Nire izanik ez karteletan, nire izanik ez papeletan, ta esan dezagun argi. Jarri digute hemen, bihar Urretxun eta iganden Hernanin. Izu, gu ostegunean Amurrion, eta bihar Tolosan. Oiana, badakizu Tolosatik 2 aldiz pasatzen dela korrika? Bai. Zuri ere esan dizu, ezta? Esan behar dute bai.
Behintzat irakur ditzazun biluzten ezunetan aginteak men egiten dizunetan. Gure laborategira gerturatzen ari da korrika eta urduri nagoia da barkatu Julen. Hainbestetan errepikatzagatik Tolosatik 2 aldiz pasako dela korrika. Ez dago zer barkaturi, nire urduri nago. Urbiltzen denean ez dakit sortzen dalako, ez? Urduritasun bat, edo gero pasatzen da, egiten dituzu zure, bueno, daukatzen gaitasunaren arabera, alduzun metroak edo kilometroak, eta han joaten da, eta urruntzen doa, baina gero, aurreko une horiek, eta bihar gainera, gure inguruan behintzat ez, ostirali iluntze partean pasako da, eta horre beti sortzen du giro berezi bat, eta... Plana egiten duzue? Bai, egiten dugu. Zein da zuen planaz, etzaizue afaltzea tokatzen, goizegia agian afaltzeko? Korri asko egine duena goiz afaldu beharko du, baina gu bezala, taberna batetik urrengora joateko aitzekian, hartuko egingo dugun ibilaldi horretarako, alegiatik, gure herritik, pasako da, 10 gutxiagotan, gutxi gora bera. Beraz, badago gitarra hutxo bat, antza emanaldi badago, gero korrika pasako eta ondoren kontzertua daude iragarrita. Eta kontzertak daude iragarrita iganderako, ze festa... Barkatu, non amaituko da igandean korrika? Tolosan ezin dutelako gelditu, Jana, bezala geratuko lirateke. Donostian amaituko da aurtengo korrika, 22. korrika. Badakizun naiz irratiak baduela bere kilometroa? Baita zein da? Tolosa hiribidean. Hau da, goizean Añorgatik sartuko da korrika Donostira, eta naiz irratia han egongo gara, ongi etorria emateko korrika. Juri ordu hortan? Ez dakit. Opa! Itze egingo dugu, gero. Hoxe, geroko kontuak oiek. Igande goizean, 8:25 gutxian. Naizen kilometro. Naiz irratiaren kilometroa. Ordu korrika egiteko. Bai. Fresko. Gozaldu zer egingo zenukete, aurretik edo ondoren. Plana eginda dago, korri egin. Gero gosari bat hartu, eta amaiera festara. Perfecto, eta zer dago amaiera festan? Gauza asko. Gauza asko, denetarik, 12:00 iritsiko da korrika Donostiara, amaierara, bulebarrera, eta behin amaiera ekitaldi horren ostean, naiz gune berezi bat ere izango da, Zuloaga plazan. Egia da, naiz irratiak goizean ekingo diola programazio bereziari, zuzeneko programazio bereziari, 10:00 aurrera, Ainara Rodriguezek gidatuta, azken kilometroen mozio hori, bulebarrerako iritsiera, eta azken ekitaldi horren berri emango da zuzenean, eta esan duguna, Zuloaga plazan, eguardi partetik aurrera, ordu eta igurutik aurrera, izango da zer ikusi eta zer gozatu, ordu bietan esate baterako, elektrotxaranga pirata izango da, ordu 2:30 auzo egitasmoaren aurkezpena, 3:00 Gipuzkoako gazte sortzaile sarearen aurkezpena, eta 4:30 aurrera musika protagonista diogun bezala naiz gunean Zuloaga plazan. 4:30 atzo gurean izan genuen Lamiak taldea, 5:30 Mugan taldea, eta 6:30 ETS. Oiena, zeinek idatzi du lekuko barruan doan mezua? Ai, ez dakit. Badaukazu zure apustua? Nik zeo zentzun nuen aurrekoa, baina... Baina ez dakit, ez daukat inun, ez daukat. Baina ez daukazu horrela, zakit? Biozkada bat. Guk aipatu genituen, irratian ez genituen aipatu. Bota orduan. Izanak botako ditugu. Bai, ez. Arriskutsua, kaso. Arriskutsu iritzen zaizu. Bai, ez ditugu esango. Nik esan ez daukat inungo oinarririk. Nik ez daukat idearik ere. Eta... Baina bat esan zuten eta poliki eritu zitzaidan egia esan, baina ez dakit. Eta ez duzu esango? Baina ez da hori izango. Ez duzu esango? Emakumea ala gizona zen. Baina niri aipatu intzidaten eta gustatu zitzaida, baina gizona zen kasu honetan. Baina ez dut uste bera izango denik. Dola 3 urte Maialen Lujanbio izan zen, ez da gazte izen. Bai. Niri emakume baten izena esan didate. Hasi gara, esan didate nik entzun nuen, ez dakit ondo ulertu nion. Bueno, badakigu sekretisimo dela eta soilik 6 pertsonek dakitela. Hori zuga aipatu zenuen, Amurrion, 6 pertsonena hori aipatu zenuen, baina... Ez gara sei horietako... Ez gara. Ni behintzat ez. Ni
Baldimanez oraindik ez diate abisatu, beraz? Orduan, zai xamar. Bueno, orduan ez Itxengo ditugu... dugu 12:00 igandeko 12:00 arte, ez? Eguerdi Vale, arte. baina gero mozten dugunean gero hitz egin. esango diazu zein eta... Bai, eta zu niri. Perfecto. Neguko eguzkitan erantzia zala, beti ziur dagonak dudaso bezala. Bizitza jendea da, ta jendea gara. Sentitu pentsatu, Gramofonoa. Istitzu Pinatxorekin. Eta gaurko egunez zendu zen 2003an, hemen atzean aditzen dugun ahots indartsu eta eder hau. Edwin Starr, 61 urte zituela bihotzekoak jota zendu zena. Soul kantaria Motown etxekoa The Temptations taldearen War kantu mitikoaren bertsio honekin egintzen ezagun Edwin Starr. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Jolene, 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 I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, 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 please don't take it. Jolin. Asteburu hontan kanpora noa eta ezingo dut Oianaren agendatik ezertxo ere ez ikusi. Horrek esan nahi du ostiral, larunbat eta igande kanpoan izango zarela. Ez, ostiralean hemen izango naiz. Noski, korrika biadiz pasatzen da tolosatik, hemen egun barko dut. Bai. It smells like summer rain and I cannot compete with you, Jolene. He talks about you in his sleep and there's nothing I can do to keep from crying. Beraz, ostiralean zer dugu, agian ostiralean aprobetxatu dezakete eguna eta gauzak egin ditzazket. Tira. Nik uste korrikaren asteburua edo amaiera asteburu hori izan da, ez dakit horregatik, baina azken aldi hontan ekintza eta ekitaldi gehiago ikusten direla esango nuke. Eta biharko desiente dituzu, beraz, aukeraren bat, ea ondo datorkizun. Lehendakari gaia ez dakit azkenean Tolosan ikusteko aukera izan zenuen, baina bestela lasai, oraindik ere aukerak izango dituzuta. Eta zuk ere Julen, jakina. Lehendakari gaia musike barren izango da ostiralean 7:00 eta igandean berriz 3:00 egongo dira, naiz eta ordua oraindik zehazteke dagoen. Zuaitz Gurutxaga eta Ikar Galartza dira. Hoixe, bai. 5 minutun, Beasaingo Usurbe antzokian atxaldeko 8:30 eta bertan ere bikote bat, Itziarur eta Bizkaia eta Andoni Agirre Gomezkorta. Kasu honetan, guraso izatearen inguruko zalantzei buruz ari ziren, haurdunaldi proba bat egin ondoren, zer gertatuko ote da, gai izango gara, eta horrelako inguruan bueltaka. Sex berdinak, etxarri aranatzen izango dira ostiralean 8:00 eta larunbatean Larraungo Bertso Eskolan ordu berean 8:00 eta nik gaur ikusiko ditut Hernanin. Aitziber Garmendia eta Telmo izan zen gure azken gonbidatua, joan den astean ez duela 2 aste, eta bertan izango dira. Eta aipatu zigun Telmo, beraien antzezlana gune ezberdinetan ez direla agian hainbeste antzoki handitan edo egongo, baino leku ezberdinak dira, eta nik gaurko agenda egitean bai ikusi ditut
antzerkiak egiteko leku berriak edo orain arte aipatzen ezkenituenak. Adibidez, Larraungo Bertso Eskola, gero besteren materia agertuko da, eta politia irutu zait pixkanaka hori, leku ezberdinei aukera hau ematea. Beste emanaldi bat, Kotxauak, Lekeitioko ikusgarri aretoan izango dira txaleko 8:30, eta bertan ere bikote bat, Mikel Askurain eta Ane Gabarain. Ikusten dugu orain arteko guztiak bikoteek egindako lanak. Akaso hori ere aldatzen ari da, gero eta gutxiago ikusten dira aktore asko edo 5, 6, 7 dituzten lanak badaude, baina formato txikiagoetara jo dugu akaso. Mikel Askurain eta Ane Gabarain bikote izan ziren Patria telesailan. Egia, bai. Eta hemen sexu harremanik ez duen bikote bati buruz hitz egiten dute, eta nola jokatu zer egin ez dutenean harreman sexualik, hainbeste urte elkarrekin egon ondoren. Beste proposamen bat, aldarri bat bertsoz. Kanpezuko kulturetxean 7etan zuk ikusi duzu. Bai, eta ikusi nuen eta oso gomendagarria. Begira, nahi baduzue, Kanpezuko kulturetxean ostiralean 7etan eta larunbatean Astigarragako Herribera kulturgunean. Zehazteke dago ordua, baina ez dakik kartelean 7etan ikusi dute ez nuen. Kanpezun dena bete arte izango da, ez dago sarrerarik, gerturatzen denarentzat izango da, beraz, goiz joan. Bai, hori da. Orain arte inoiz hitz egin ez dugun lan bat, Ogiak hizketan baleki. San Frantziskoko udaltegian izango da atxaldeko 7etan eta Mamiak kolektiboak sortu duen lan bata, lanari beraiek ere performatibo edo deitzen diote, eta lehen karlistaldian kokatzen da historia. Hau da, 1855-26 garren urte haietan. Eta kolektibo honek disiplina ezberdinak nahastu ohi ditu, eta lan honetan ere halaxe egin dute. Eresia lurra harin bekizu ama. Liginaga astueko Leon Salaber gelan izango dira atxaldeko 9etan eta igandean berriz Atarrabian. Geuk sortutako egitasmorretatik beste lan bat, eresiaz gain, Trapuzikinak, Antzuolako Torresoroan, 7 eta 4 jartzen du ordutegi berexia irutu zait, baina laxe. Geuretik sortuak, da ez? Geuretik sortuak, ez esan dut nik. Geu sortutakoak. Bai, dana asmatu indut. Azkenean hori da geuretik sortuak eta geuk sortutakoak. Denen asketa. Dana baliotu. Pabillon 6ko Iñaki Zizekin hitzein zenuten, aurreko asteburuan beraiek estrenatu zuten han Gaizki izeneko lana, eta asteburu honetan ere beste lan batzuk ikusgai izango dira, bertan antzerki motzak. Dantza pixka bat, Arima, begira etxera etorriko da, Amaia Elizaran, Leidorren izango da ostiralean 8etan, larumatean Eibarren eta igandean Lezon, beraz asteburua bete-betea izango du. Eszenografia Maria Laspiurrek egin zuen. Un cuerpo infinito. Gaiarre antzokian, Iruñean atxaleko 8etan eskiniko du Olga Perezitekek sortutako lan hau konpainiak, eta Carmen Amaia artista legendarioari eskinitako lan bat da. Eta beste dantza ikuskintzun bat, Sirens eta Sinfonia, Malanden konpainiaren 2 pieza dira, eta bat egin du Martin Agiakek, gaztea da bera eta bere lehen piezekin hasi da, eta bestea berriz Tiegi Malandenek. Eta Gasteizko printzipal antzokian izango dira 7:30. Horiek ostiraleko kontuak? Bai, ostirala eta beste hainbat egun aipatu ditugu. Baina badaude larun baterako ere beste proposamen batzuk. Ameriketako bidaia, Zigoitiko Gizarte eta Kultur Zentroan izango dira 7etan larun batean, eta igandean berriz Urkabustaizeko kulturretxean 6:30. Nik hau irakurri nuenean gogoratzen naiz pentsatu nuela. Gure Miren Arrieta gaixua, korrika igandean Donostian tabera Urkabustaizen lanian. Hoi pentsatu nun, askori tokatuko zaia igandean, akaso, korrikaren amaiera gunean lanean aritza, baina hori du kulturak. Emanaldia dagoenean, emanaldia dagoela. Kasilda bukatzen ezten sua. Gazteizko Jesus Ibañez de Matauko antzokian 6:30 eta igandean Urnietan 7etan Saroben. Barrexerkakoek eskainiko dute emanaldia, Santelmo Museoan 7etan, pentsatu dut korrikaren arira antolatutako ekitaldia izan daitekeela. Impulso Beriainen 7etan,
dantza ikuskizuna da, flamenko ikuskizuna eta Lucia Hidalgok sortu du estreinaldia da, eta flamenkoan gertatu ohi den bezala, dantzaz gain, musika izango dugu zuzenean, eta kaxa eta gitarra izango ditu holtzan berarekin. Habitat, larunbat eta igandean 7:00 ikusgai izango da Bilbon, eta hainbat disiplina hasten ditu honek. Dantza, ahotsa, zuzeneko musika elektronikoa, eskultura, jantzietan integratutako argiztapen digitala, bakarrizketa bada, eta nik uste oso performatibo eta oso berezia izango dena, eta Betina Ezabok egin du lan hau. Eta igandean, korrikaren amaiera festa izateaz gain, beste aukera batzuk ere baditugu gure entzulentzat. Aurretik aipatutako ez gain, Lubaki lainotxua ikusi ahal izango dugu Errenteriko Niesen kulturaretoan 7:00, Amua Leitzako herriaretoan ordu berean 7:00, eta No Pleasure Iker Karrerak sortutako dantza ikuskizuna Victoria Eugenian 7:30. Beraz, korrikatik, gero momentutxo batean Victoria Eugeniara eta egun kompletoa. Eta bestela ere, disfrutau eguna edo zentxokotan giro politia egongo data. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. In this river that I've been washing my hands in forever, I know there is hope in these waters, but I can't bring myself to swim when I am drowning in this silence, baby, let me in. Go easy on me, baby, I was still a child. Nik gauza bakar esango dut urrengo gonbidatuari buruz. Bazela garaia, gure laborategira etortzeko, Oiana? Bai, taberako laiten du, manitaz ari ote dira. Bai, zutaz ari gara. Bai. So go easy on me. Eta bazen garaia, bai. Elena Aranbarri Arzuaga. Tolosa, aktore, eszena zuzendari eta antzerkigilea. Arte eta kultura gizartea eraldatzeko tresna gisa ulertzen dituen artista da Elena. Eta horrela, urteak daramatza antzerkigintzan hainbat lan burutzen. Aktore lanetan, 1984-86 urtean hasi zen teatro zirko taldean, eta beste zeinbat talderekin ere aritu da. Maite Agirreren antzerki kolektiboarekin, Bederen bat taldearekin, Asbineneako lan ezberdinetan, edota Baketik Fundazioaren obra askotan. Egun, Baketik Fundazioan dihardu Antzerki Forum atalaren zuzendari, eta bertan lan ezberdinak idatzi eta zuzendu ditu. Zure azalean, Ituke eta Ikzer, Mai Gorostiagarekin batera sortutakoa, Sin vuelta atrás, La voz de Fatia, eta beste hainbeste. Horrez gain, 2017 urtean, Ebaren Alabak antzerki taldea sortu zuen Tolosan. Talde hartan izen bereko obra sortu zuten Tolosako udalak genero indarkeriaren egunerako eskatuta. Eta arrezkero, lan ezberdinekin dihardute. Euren bigarren obra ere sortu zuten, Cromlech. Taldeak berdintasun eta genero ikuspegiaren alde lan egiten du.
Eta hori da Helenak ere bere lan askotan bultzatzen duena. Azkenaldian coach munduan ere lanean ari da. Bitartekaritza lanak burutzen ditu enpresa edota taldeekin, eta baita antzerki eskolak eman ere hainbat lekutan. Berak dioenez, bere interes nagusietako bat, beste metodologi eta lan prozesuak ikastea da. Artea, entretenimendua izateaz gain, hausnarketarako gune izan dadin. Horretarako, feminismotik eta beste artista feministekin lan egin nahi du. Kulturak eskaintzen digun askatasun eta hausnarketarako gunea ditu gogoko. Gaurkoan gurea ere hausnarketarako txoko bilakatuko dugu berarekin. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Helena Aranbarria Arzuaga. Arratsaldeon, Helena. Arratsaldeon. Lehenengo galdera nik egin behar dut. Inigok egiten du, baina gaur ezago gurean, beraz niri egokitu zait. Eta galdera hau oso garrantzitsua da Oianarentzat eta niretzat. Beraz, kafea gustoko duzu? Bai. Bueno, ohikoa da, gure gonbidatuen artean kafea gustoko izatea. Oianak eta nik ez dugu kaferik hartzen, baina erantzun guztiak onartzen ditugu. Bai, onartzen ditugu, bai. Eta apuntatuko dugu kurtso amaieran, ikasturte amaieran gure grafikotxo hori egiteko. Bueno, Helena, arratsaldeon. Arratsaldeon. Plazer bat, eta aspaldi egon beharreko gonbidatua hementxe, azkenean. Bueno, zure biografia pixka bat aipatu dut nik, baina gustatuko litzake jakitea nola hasi zinen zu antzerkigintzan, zein izan zen zu ara eraman zintuena edo? Bueno, bada zerbait, 15 urtekin ikusi nuena, asko eragin zidana. Anton Chekhoven obra bat zan, La Gaviota, telebista botatzen zuten, eta, bueno, pelikulatan gertatzen den bezala, nire bizitza aldatu zuen, horren aurretik jakin nuelako zer egin eta zer izan nahi nuen. Argi ikusi zenuen horre? Bai. Begira. Zoritxarrez, edo... Ez, begira. Edo zorionez. Eta bere alakoan hasi zinen gero antzerkin izen eman zenuen, edo... Bai. Galdera serioekin jarraitu aurretik hemen txatean idatzi dute. Helena kafea bai, baina ardo beltzarekin ere gustora aritzen da. Bai. Oibo! Tanor gaipatu du hori? Ai, hemen bai. Ez dakit, Asensio bat, ez dakit nori izango da. Asensio, ez dakit bat, zaite ezagun naiten zuri ere ez Julen, ez da? Ez du inor ezagutzen izen horrekin. Ja. Gire ez. Aipatu dut Baketi Fundazioan lanean ari zarela eta bertan antzerki forumeko atal hori edo zuzentzen duzula, bertan urte askotan aktore lanetan aritu zara, orain zuzendari, gidoilari, baina ez dakit gure entzulentzat zer da antzerki foruma lehendabizi eta gero jarraituko dugu bide horretatik. Bueno, oso tresna eraginkorra da, edozein enpresa, eskola edo taldek gaur egun izan dezakeen edozein gatazka lantzeko. Bere beharrei erantzungo dien obra bat idatza itekelako gatazka hori lantzeko, horrekin lantzeko. Zapalduen antzerkia edo antzerki forumak aluntzea eta parte hartzea bultzatzen du, eta zapalkuntzan, injustizietan, desberdintasunetan arreta jartzen du. Biktimei, edo lekuko isilei, edo beste arloetan potere gutxigo daukatenei, hitza emateko balio du. Orduan, eta horregatik, bi zatitan banatzen da saio bakoitzak, ez? Lehenengo zatian publikoak amaiera errealista edo gogor batekin amaitzen dan antzeslana ikusten du, eta bigarren zatian gogorrak dien eszena hoietan alternatiba bilatzen dituzte aldatzeko. Eta, bueno, pentsatzen dituzte alternatiba horiek, proposatzen dituzte, eta inkluso egin ditzakete. Horrela pauso hori emango bagenu zer gertatuko litzatekeen
frogatzen da. Empatia ariketa indartsua da. Orduan, bueno, baketiken antzerki forum asko dauzkagu ja idatzita, prestatuta, zuk esandakoa, ez? Eta zer, bizikidetza lantzeko, gero hezkuntza arloan bullyingari buruzko obra bat, aniztasunari buruzko bat, berdintasuna eta barrez. Eta gero, bai, azpimarratu nahi dut, enpresa batean, edo klaustro batean, edo dozein gatazka a la carta, ez? Egin dezakegu, edo zein gatazka lantzeko oso proposa da. Nik Elenarekin lan egin dut antzerki forumean, eta bai uste dut berak esaten duen bezala oso tresna proposa dela egoera askotarako, ez? Eta nik uste dut nik batez ere ikasleekin egin dut, baina ikusten dutenean beraiek, hori bai gertatzen da, edo ni hor egon naiz, ze lagungarri den ikusten dutelako, bai, nik hori egin dut, eta zer egin dezaket hori horrela izan ez dadin, ez? Eta uste dut, eta ikasleek eskertzen duten zerbait da, etzaret etorri txapa bat edo hitzaldi bat ematera, baizik eta eraman eta adibidea jarri dizkiguzue bizi izan ditugu bezala, ez? Edo eta horrek asko laguntzen dut, eta uste dut nik pertsonalki aldarrikapen bat behar dela, eta olako gauzak, ez, egin behar direla ze laguntzen dute asko, zuk esan nioen bezala. Bai. Emozionalki, ez? Atrapatzen du, bai. Oso potentea da. Ni orain aktore lanetan nabilor, baina, Elena, zu aktore iribili zara, zuzendari, gidoilari, zer da, ez? Arlo guztietan ibili zara hor, baina nola bizi duzu orain, akaso? Dena konektatuta dago. Baketik barruan lan egiten dudana eta kanpoan egiten dudana konektatuta dago. Orduan, ez dakit, baketiken ikasten dudana, antzerki tailerrean adibidez, antzerki tailerra zuzentzen, oso baliogarria dugu zuzentzeko, eta gero dramaturgiari edo coachingari buruz ikasi dudanak baketiken aplikatzen dut. Orduan, dena beti mugimenduan, beti ikasten, ez, gauzak probatzeko eta gauza berrik egiteko. Eta, baketikek momentu batean, garai batean, zabaldu zidan atea edo oparia, zer ikusia du nire kasuan antzerkian errealitatea eraldatzeko tresna gisa erabiltzarekin. Eta hori oso politia iruditzen zait. Zenik esan dut, zure esaldiren batean zegoen zuretzat antzerkia entretenitzeaz gainez, badela beste zerbait. Hausnarketa hori, orain esaten zenuen tresna eraldatzeko, ez? Hori da zuretzat antzerkia. Baita. Eta gai asko aipatu dituzu adibidez antzerki forumean, bullyinga aipatu duzu, bizikidetza, aniztasuna, gero Sahararen inguruko besteren bat ere prestatzen ari zara, trafikokoak. Badago gairen bat, gai hau ere uste dut landu beharko litzatekeela, eta gustatuko litzaidake? Ez dakit, baketiken pertsonen eta gizartearen beharrei erantzuten diogu. Orduan, hainbat ardatzen bidez, bai antzerki forum, edo bitartekaritza, edo formakuntzak, edo arte, edo hezkuntza arloan, eta giza eskubideak oinarri hartuta. Baina baketiken esparrutik kanpo, orduan arreta handiagoa jartzen diot artista gisa egin nahi dudanari. Desberdina da. Eta zer da egin nahi duzun hori? Oain emakumeen asuntekin nago, oain hor nago a fondo. Horrela sortu zen adibidez 2017an Ebaren alabak, behar horretatik agian emakumeen inguruko gaiei buruz hitz egiteko behar batetik edo ez? Kasualitate izan zen, Tolosako udalak emakumeenganako indarkeriaren aurkako egunean, antzezpen baterako zerbait idazteko komentatu zidan, eta orduan beste gai honekin konprometituta sentitzen ziren beste emakume batzuekin harremanetan jarri nintzen, konfiantza handia neukan eta baliotsuak dira emakume horiek, eta zerbait eraikitzeko ideia arnetzen hasi zen. Emakume horiek Nieves Peña, Sonia Sanz eta Marta García dira,
eta gero beraiekin hasi eta konturatu ginen laguntza behar genuela gestio batzuk egiteko eta orduan beste emakume bati deitu genion pixkat udalekin harremanetan jartzeko, Edurne Ayuso. Hola jaio zen proiektua. Eta sortu zenuten lehen lana, Ebaren alabak izenekoa zen, ezta? Bai. Aha. Eta bigarna berriz Kromlech. Eta oraintxe horrekin zabiltzate batetik bestera, edo eta eskuartean ere baduzue besteren bat? Bai, badaukagu beste bat. Bueno, dena, ez dakit, emakumeen egoerari dagokionez, jakino bide luze dagola, alde batetik emakumeak eta aurrak hiltzen jarraitzen dute, eta naiz eta inderkeria matxistagatiko salaketak egon, aste honetan bertan, ikusi dugu, ez? Argi dago emakumeak edo nire ustez, emakumeak babesteko protokoloek ez dutela ondo funtzionatzen. Orduan egoera ez da honena eta gure partetik gure espazioa edo borrokatzeko modua antzerkiaren bidez da. Eta horrela jaio zen lehenengo proiektua Ebaren alabak, oso unkigarria da, zuzena, zorrotza eta laburra oso gogorra dalako. Eta orduan jaio zen kalean egiteko, zirkuito bat bezala, iluntzean, jendearekin, jarraitzen dugu proiektu horrekin, baina egia da, oain egiten dugu bigarrena batez ere, Kromlech, claro, beste tona dauka, humorezkoa da, erresagoa da ikusteko, familien sekretuei buruz dijoa, emakumeen sexualitatea, amatasuna, eta adibidez larun batean egingo dugu, Bizkaian, Fruitz, 6etan daukagu, eta maiatzan 27 daukagu itxason. Eta bai, aurrengo proiektuan, ja dago hor jaiotzen, indarkeriaren ikaskuntzari buruzko hausnarketa egin nahi dut, entrenamendu horren jatorriari dagokionez txiki-txikitatik, familian, gertatzen ez diren aldaketak, naiz eta diskursoetan bai gertatu, eta bestalde, etorkizunera begiratzen duen emakume gisa, kontraesan handiek kezkatzen naute, gure kontraesan handiek kezkatzen naute, eta gure koherentziarik ezak. Batzutan badirudi besteen aurrean edo kalean defendatzen duguna, kostatzen zaigu gero pila bat intimidadean ere defendatzea. Desberdina da, eta horretan dago, pista batzuk, klabe batzuk bilatzen, eta humorezkoa izango da ere. Eta nola sortzen duzu, esaten ari zara ez, klabe hoietan zabiltzala, nola egiten duzu ikerketa bat, gero hori testu batera pasa, nolakoa da prozesu hori guztia? Bueno, beti gaude prozesuan, ez? Gure bizitza. Bueno, Ebaren alabak taldean, horrela da, osea, dena prozesua izan da. Eta orduan gaiak etortze zaizkigu, ez dakit nola esan. Igual zaiena da klabe hori aurkitu, eta hortik ja hasi tiratzen, eta gero puzzle hori osatu, Baina, bueno, baketiken adibidez, desberdina da esan duguna, ez? Gizartearen beharrak dira eta orduan erantzuten diegu. Eta gainera teatro forumak arau batzuk dauzka eta orduan errespetatu behar dira, bai idazteko eta bai gero bideratzeko. Eta gero tailerrean adibidez, claro, aurten 24 pertsona gea, gehienak emakumeak, beti bezala. Eta normalean, idatzitako obretan, pertsonai gutxigo daude, eta ja klasikoetan, ez dakit pertsonai nagusiak gizonezkoak dira. Orduan, bai edo bai, egokitu behar dira.
Aurten adibidez, ekainaren 17an egingo dugu estrenaldia Leidorren, eta obra izena du Naiz. Begira, ezin aproposagoa. Bai, Oso aproposa. Bueno, Alfredo Sanzolen obra bat da, sí, pero no lo soy, izena du, baina gero egokitu dut, eta Naiz izango da. Baina bai, 14 pieza dira, eta horietako 2 nik idatzitakoak. Hoi izango da. Orduan desberdina da, prozesua desberdina da. Bai, bakoitzean, ez da? Ez dakit galderaren bat baute dugun hortik Goiuri, akaso oraindik ez da? Galderak, zer? Bueno, I.punto asesionera bota dugu, baina... bota du? Ez, galdera ez, komentarioa, baina ze, T.rena nahi duzu? Bai, T.rena. T.rena entzungo dugu? Bota, Vale, a ber, esaten duen T.punto, kemendik da bileta. Ui? Kaixo Elena, hello. Hau nire galdera. Fikzioko pertsonaia batekin afaltzera joateko aukera izango bat zenu? Oiba. Zein aukeratuko zenuken? Musua... Badakizu ze gertatzen zaigun galdera hauekin? Askotan gu geratzen garela... Pentsatzen. Galderaren erantzuna pentsatzen, niri gertatu izan zain, behin baino gehiagotan. Bai, esan nion gainaten, gustatu zitzai dela eta akaso beti erabiliko nuela galdera hori. Hoi da, fikziozko ze pertsona irekin joango zinateken afaltzera. Telmo Iruretak egin dizu galdera duela bi aste egontzen gonbidatuak, beti lotzen dugu gonbidatua galdera baten bidez. Lasai pentsatu. Ba ez dakit, Ez da erraza, Ez da erraza. Nik nuke jakingo erantzuten momentu honetan, uste dut. Fikziozko pertsonai bat. Agian fikziozkoa ez, baina agian Sanzolekin hitzeiteko. Hombre, bai, hori bai. Sanzolekin bai. Ez da fikzioko bat, klaro. Bai. Horrekin elkarrizketa interesgarria litzateke ziur. Bai. Baina oso gatorra ematen du. Bai, nik aukera izan nuen Madrilen ezagutzekoa, baina kasualidadez ez elkarrizketa sakon bat izatekoa. Baina bai, eta oso hurbila eta oso naturala iruditu zitzaidan. Ba, nire bere pertsonajekin adibidez. Bai, begira. Egongo nitzateke. Bai. Oso interesgarriak dira. Bai. Bueno, guk burkoarekin kontsultatuko dugu, eta... Bai, nik... Eta bihar edo beste batean erantzuna emango dugu. Ez da galdera erraza. Telmo Irureta azetxeko lana jarri dugu zen. Bueno, guri ez diguzu jarri, baina guk... Baina guk ere hola sentitu dugu, ez da? Guretzat sentitu dugu, bai. Zuk esaten duzu, ez? Artea eta kultura izan daitezkeela transformaziorako tresna, bidea, nola egin dezakegu hori? Bueno, arteak gizartearen zati batzuk barrutik elikatzen ditu. Eta niretzat, betidanik, artea, kultura eta gizakiak eskutik joan direla. Eta nire ustez, arteak bizitza jasaten laguntzen dula. Adibidez, antzerki tailerrean, pandemian zehar, egiaztatu dut, garaigo horretan, arimaren zauriak sendatzen laguntzen dula, eta bizitzeko gogoa pizten duela. Argi dago arteak eraldatzen gaitula, ez? Eta gero, tailerrean ikusten dut, oso urrun, jendea oso desberdina etortzen da, adina desberdinak, eta urrun dauden pertsonak batzen ditu. Ez beren ideietatik, baizik eta sormenetatik, poesiatik, jolasetatik, barreetatik, hortik dator topaketa. Ze politia topaketa hori, ez da? Bai. Ematen denean, eta... Bai. Ez ari nintzen, pentsatzen lehengoan, justu pandemia hitza entzun dudanean, etorri zaiburura aipatu zuela kultur ekintza antolatzaile batek, pandemiaren ondoren berriz ere kostatzen ari dela jende antzerkira hurbiltzea, akaso lehen hartua zegoen ohitura bat, oraindik bueltatzea kostatzen ari dela. Ez dakitzuk ere hola sentitzen duzun,
edota, agian gogotsu gaude eta orduan joaten gara, baina honek aipatzen zuen, bai, oraindik ere berriz ere ohitura hori sortu behar dela edo lakoren bat. Bueno, ni hasieran nabaritu nuna zan aldrebesa, ez? Gogokin. Bai. Gogokin denak tailerrak eta gauzak itxeko, baina bai, egia da, ohiturak aldatu ditugula, eta berriro ikasi behar degula. Eske, gertatu da. Bai. Eta zuk esan duzu, 24 ikaslerekin zabiltzala aurten. Bai. Ez da erronka erraza izango hainbeste jenderentzat, aipatu zu egokitzapen bat egiten ari zarela, baina nola egiten dituzu saioak, nola transmititu guztiei ere zu barruan duzun hori guztia, edo nola egiten duzu? Saio horiek nola bideratu? Improvisaketetatik, jolasetik, testua, zein da zure oinarria? Bueno, hasieran formakuntza egiten dugu, eta 3 hilabetekoak, eta hor, denetatik, ez? Hasten gara bai sormena, improvisazioa, gorputza, lantzen, eta pixkanaka jende hasten da konfiantza hartzen, ez? Claro, oso desberdinak dira, eta batzuk ezagunak, baina beste batzuk berriak, orduan hasten dira pixkanaka niretzat, prozesu oso polita da, oso. Orduan ikasten dut pila bat, eta oso baliogarria da niretzat, da, helburua da antzestea, ez? Ekainen estrenoa egitea, baina niretzat politena da prozesu hori. Nola ikusten dut jendea, barrutik, ez? Benetan ikusten dana. Oso polita da. Eta bereiek nola bizi izaten dute prozesu hori guztia askotan, niri gertatzen zaitez, umeekin eta lan egiten duzunean, batzuentzat garrantzitsuena da emanaldi bat egitea, jendearen aurrean egitea, eta helburu horiek, eta askotan batzuk galdu egiten dute prozesu horretan bizitakoa, ikasitakoa, agian heldua garenean ezberdin bizi dugu, baina ez dakit nola ikusten duzunzuk beraiek bizi duten prozesu hori ere. Bakoitza desberdina da, eta gero badaude pertsona batzuek bilatzen dutela, ikasi nahi dutela, baina beste batzuk beste gauza dazkate buruan, ez? Orduan errespetatu behar da, bakoitzaren beharrak, eta azken finean ikasi behar dute ekipo bat garela. Hoi da zaiena, ez? Kooperazio lana, talde lana, elkar lana nola egiten dan azkenean, antzez lan bat egiteko, hoi da importantena. Eta batzuk etortzen die, pentsatzen, ez? Igual, ni protagonista izan nahi dut, edo antzerkiak ezakite zer dan, ez? Eta, klaro, protagonista izan duena, no dura mucho, jungo da, tailerretik jungo da, porque tailerrean beste gauzak lantzen dira. Orduan, hoi buruan baldin baukazu, oso ondo, jungoa, lasai, bai, egingo dugu. Beste gauza batzu lantzen dira, eta seguraski bizitzan ere lagunduko dizuten gauzak lantzen dira, ez? Eta hori da interesgarria. Noski baietz. Lehen aipatu duzuzuk, nasten duzula dena, ezta? Aktore lana, zuzendari lana, coach lana, mediazio lana, denetatik elikatzen zarela. Bai. Zer da batak besteari ematen diona, coach mundu horretan ere bazabiltza, zer da antzerkiak arlo horri eskaintzen diona, edo eta alderantziz, coach mundu horrek, antzerkian lan egiten duzunean, tailerretan, edo sortzen. Bai coachingek eta antzerkia komunean duten zerbait, bai? Biek zalantzan jartzen gaituzte eta gogo eta egitera bultzatzen gaituzte. Gure bersio guztien eta maskara guztien txarrena eta onena zer dan hausnartzera. Orduan, ez dago varita magikarik, ez dute ezer konpontzen, hori esan beharra dago, porque ez dakit pentsatzen du jendeak ez dago varita magikarik, ez dute ezer konpontzen, baina bai galdera magikoak egiten dituzte. Eta hori dago berena, bai antzerkian eta gutxinin ere bai, galdera magikoak eta irtenbideak, gu geuk dazkagu gure baitan, hori da. Horrela da, hola ikusten dut. Beritsi zaigu beste galdera bat, Elenarekin lan egin nuen Yerma obraren egokitzapena estrainatu zutenean. Kiloka eta kiloka lur eraman zituzten antzokira, holtza dena estaliz.
Lur horren gainean jarri genuen gure laborategiko pianoa, eta lur horren gainean antzeztu zuten aktoreek. Publikotik oso nabarmena zen lur usainura. Zein izan da antzoki batera iritsi eta aurpegi arraroenak sortu dituen ideia? Edo noiz sentitu duzu Elena frenatu akaso ideia hau gehiegi da? Ipuntua, eskerrik asko. Ez dakit zer esan, Ez dakit, bestek esango dute. Aian ez duzu inoiz sentitu Elena frenatu ideia hau gehiegi da? Bai, egia da. Egia da, hori izango da. Begira, dan aurrea, ausarta. Beti, diruri gabe gauza pila bat pentsatzen dut, eta imaginazioarekin gauza pila bat buratzen zaizki. Eta, klaro, lurra oso erresa da, lastoa, ez dakit, gauza horiek. Elena da Maigorostiagak esaten duen bezala 3 beren klubekoa. Bueno, venga, vale. Bueno, venga, vale, egia da. Beti baietz esaten dut. Beti baietz. Lurra eta lastoa erraz esan duzu, baina pianoa eramantzen duten, hori esan du Inigok, ez? Bai, gure laborategiko pianoa. Bueno, pianoa ez da intzaia. Eraman behar duenak ez dakik gauza bera pentsatuko. Aurten andamioak tokatzen da. Begira, aurten andamioak. Ondo? Bai, ondo, politxak dira andamioak. Bai, ez da? Askotan erabiltzen ditut andamioak. Begira? Bai, egia da, andamio jokua ematen dute, ez? Hombre! Bateratzen. Oain, zoritxarrez neurri asko daude. Eta orduan ezin dugu ja nahi duguna egin, baina bueno, egingo dugu zerbait. Bai, zeo zebururatuko zitzaizun, ez? Bai. Eta gertatzen zaizu noizbait zeo zerbait buruan oso gargi ikusi, aldamio hau horrela jarrita eta bestea eta hangoa eta ezaki zer. Bai. Eta gero, bertan egon gauzekin saiatuta, nik buruan eukan hori, ez dakit orain nola gauzatu ainerraz, edo hor nola konpondu egoera orain? Edo ez? Bueno, nire arazoa da beti gauza oso handiak jarri nahi ditudala eszenalekuan. Eta orduan ezin da. Fokoak hor daude, barak ezakizzer, klaro. Bai. Ia eta horrelakoak. Esaten du gero ez, porque fokoak ezakizzer, tarara. Eta orduan gauza txikiagoa jarri behar ditut, baina bueno, normalen hori da arazoa. Ez, normalen konpontzen dugu, moldatzen dira, bai. Nik badut, izaten dut beti buruan galdera bat, ez? Aktore zaretenok, eta aktore gisa lan egin duzuen hoiek, aktore lan hori utzitakoan, ez dakit baina zuzendari gisa, horratzean, ez dakit barruan beti geratzen da hor zerbait, gustura ingo nuke orain berriz ere holtzaun zerbait, edo ez dakit? Ez? Bueno, banago, ebaren alabak aldean banago, banago eta jasi naiz egiten zerbait, ja banago, baina nahikoa, beste fasen nago, nahiago deti, bai, idatzi edo zuzendu nahiago det, bai. Essa música brava, gatinha de ojos tristes pra... Nahiago duzu idatzi edo zuzendu, eta zuzentzen duzunean eta aktoreren batek pertsonaia bat baino gehiago egin behar dituenean, Ana? eta akaso egin ditu ja ez daki nondik jo. Ze gertatzen da hemen? Ez, txantxa. Ez, baina hori ere bada, jendeak edo zuzendariek era ezberdinetan lantzen dituzte aktorekin pertsonaiak, ez? Batzuek bilatu animalietatik, ez dakit horrelako gauzak. Ez dakizu nola lortzen duzu pertsonaia ezberdinak egitea, antzezlan batean aktore batek. Esan zuk. Ez dakit lortu dudan horregatik galdetzen dut. Ez pertsonaren arabera. Claro, osea, saiatzen naiz bakoitzarekin desberdina da, segun horrekin zauden. Segun ze esperientzia daukaten, nola ikusten dezun, ze konfiantza daukaten, ez dakit, desberdina da. Denetatik probatzen dut. Bai, ez da? Ea zer ateratzen den hemendik edo bestetik. Entzun dugu, zein diren zu
sortzera eramaten zaituzten gai edo hausnarketarako puntu horiek eta antzezlan bat ikusten duzunean, zer eskatzen diozu antzezlan bati? Ba, zaila egite zaite. Ja ezin dut ikusi normal, ezin dut. Ba, emozionatuta, ikuitzea, emozionatuta teatzea, ez pentsatzeko zer egin duten ondo, gaizki, nondik atera, ez, ikuitzea, ukituta jutea. Eta kostatzen da ez ikustea esan duzu, hau gaizki, hau bestea hortik atea, bestea. Hori kosta egiten da, disfrutatu ingo dut eta sentitzen dana edo ez, edo? Pila bat kostatzen zait, ezin dut. Ezin da. Bai, esperientzia hori dauka, ez? Bai. Pena da, Pena da. Bai, ze ziurraski egongo dira, ez? Gozatzera eraman zaitzaketen ikuskizuna, baina batzuetan geratzen gara beste gauza batzuekin, eta Bai, inozentzia horrekin ja ezin dezu jun, ez? Eta ja zaude hor begiratzen dena, con pelos y señales, lupa batekin, bai. Gatiña de ojos grises, azules, no puedo resistir. No puedo resistir. Badaukagu azkeneko galdera Oiana. Bueno, galdera baino amaitzeko akaso, ez? Aipatu duzu artea eta kultura hausnarketarako tresna. Nik uste dut antzerki foruma oso erabilgarria den tresna badela eta nik gonbidatuko nuke jendea horrelakoetan parte hartzera. Ez dakit, esango zenuken oraindik ez dela oso ezaguna, edo ez dela asko egiten agian, eskoletan, hezkuntzan bai, baina kanpora begira, helduek eta aukera dute olako antzerki forumak eta ikusteko edo oso puntuala izaten da, oraindik hori. A ber, badago, baina hemen beti arazoa da ekonomikoki, ez? Nola egin, nola atera proiektu guztik, ez? Orduan, eta ikzera adibidez, helduentzako da, printzipioz helduentzako da. Baina, bueno, bakizu, ez da erraza eta jarraitu behar dugu, ez? Niretzat, esango nuke, bai antzerkia, arte, kultura, beharrezko da dela eta orain gehiago gizartea humanizatzeko momentu honetan. Hezkuntzarloan bai, baloreak lantzeko, sufrimendu sortzen duten emozioak lantzeko, kudeatzeko, baina niretzat arte osoa, kultura, antzerkia, bai edo bai, hobeto bizitzeko eta zoriontsuagoak izateko. Orduan, gure eskuetan dago. I've been thinking about you. Eskerrik asko Elena gurera gerturatzagatik. Pianoa hemen dago nahi duzunerako, Beste gauzetarako erabili nahi balin baduzu. Horri, baimena eskatuko diot. Aldamioaren gainean hortxe jarriko nuke. Esan bezala eskerrik asko, baina hemen esaten dugu beti bigarren kafea hartzera gonbidatzen ditugula gure gonbidatuak, beraz bigarren kafea zaidukiko duzu hurrengo baterako. Osondo, eskerrik asko, denetan. Zuri. Deep down, I'm still confused about you. Eta saio hasieran aipatu dugu, baina ez dakit guztiok entzun duzuen. Gure sareetan galderatxoa jarri dizuegu egun hauetan, egunero gaur beste galderatxo bat jarri dugu, eta ez dakit Julenek eta Oianak parte hartu duten. Gaurko galdera da, munduko gobernuetako presidenten herena emakumeak dira. Egia ala gezurra? Uste duzu jendeak asmatu duela? Ez. Nik esango nuke baietz. Bueno, ez dugu esango emaitza zein den, erantzuna zein den, oraindik denbora duzuelako parte hartzeko, baina 80% asmatu du. Beraz, badago 110 bat pixkat galduta dabilena.
Ni bezala. Zu bezala, baina esan bezala Instagramean bigarren kafearen kontuan, abildua bigarren kafean, estorietan hortxe duzue galdera, begiratu jolaseko galdera egunero jarri dugu bat, 10 dira, guztira, begiratu online jolasaren galderak, 10 dira, guk 3 jarri ditugu momentuz, eta gehiago egingo ditugu, bihar elkarrizketatu egingo ditugu eta. Zertarako da jolas hau, aipatu dugu egun hauetan, jakiteko noraino heltzen den zuen giza eskuidei buruzko begirada. Ze konturatu gara jolas hau egitean gauza asko ez dakizkigula. Galdutu dizuegu kotoizko kamiseta bat egiteko zenbat litro behar diren, galdetu dizuegu bada zeintzen atzoko galdera? Hau memoria. Oso gaizki gabiltze. Munduko zein ziren? Egia da, errefuxiatu gehien jasotzen dituzten herrialdeak. Egia da. Zuen erantzunak hementxe gorde ditugu, ikusten dugu zeinak erantzuten du ondo eta zeinak erantzuten duen gaizki, eta galderak zuzen erantzuten dituztenen artean zozketatxo bat egingo dugu. Bihar aipatuko ditugu zozketaren sariak zein izango diren, baina erantzun, ze hemen txatean atzo aipatu ziguten, atzo asmatu nuen gaurrez, nik biak asmatu ditut, nik ez ditut asmatu, beraz, sartu eta tira. Ea noraino heltzen den zuen begirada. Shining through, I see your true colors, and that's why I love you. Galdera errepikatuko dugu. Munduko gobernuetako presidenteen herena emakumeak dira. Egia ala gezurra. Colors, true colors, beautiful. Eta gogoratu, munduan gobernu pila daudela, Agian pista gehiago ematen ari gara. Show me a smile then. Don't be unhappy. Baina hortxe duzue erronka, sartu gure Instagram kontuan, abildua bigarren kafea parte hartzeko, eta esan bezala bihar gauzatxoak kontatuko dizkizuegu, baina arratsaldeko 6ak gainean ditugu eta agur esan behar dugu. Julen, zorioneko azu. Agur. Biharretzara gurekin egongo. Biharrez. Beste batean bai. Zuen eba duzu, noski baietz, gustora. Oiana. Ni bihar bai. Juhu! Bihar hemen egongo gara, Oiana eta biok, eta 3. aurkezlea noski, Mai Gorostiaga Pozo hemen izango da. Beraz, bihar arte, egunero bezala, arratsaldeko 4etan, naiz irratian. True colors are beautiful. Agur, agur. Keep calm and bigarren kafea.